Arratsaldeon lagunak, hementxe gaude Aieteko jauregian aurten eskurak antolatu duen giza eskubideen aldeko pedagogia baliabideen bigarren azokan. Hirugarren saioan gaude, agian zuetako batzuek ikusiko zenituzten aurreko saioak, beste batzuek ez. Saio hauek UNESCOren lankidetzako komisioaren babesarekin antolatu ditugu, eta eskuraren babesarekin sortutakoak dira. Eskura 2018an sortutako erakundea da, Donostiko udalak, Eusko Jaurlaritzak eta Gipuzkoako Foru Aldundiaren lankidetzaz, eta bere xedea komunitate informatua sustatzea da, eskubideak ezagutu eta ulertzeko gaitasuna eta garapena daukana. Aurreko bi egunetan tratatu ditugu etxegabetuen eta migrante refuxiatuen inguruko eskubideen urraketak, eta gaurko gaia desgaitasuna dituzten personen inguruan jardutea edo hitz egitea da. Horretarako dauzkagu mailan nire ondoan daude Mikel Malkorra, elkarteko lehendakaria, elkartu desgaitasun fisikoa daukaten personen Gipuzkoako koordinakundea da, 40 urte daramazki lanean. Arratsaldeon, Mikel, kontatuko diguzu pixka bat gainetik zer dan elkartuk egiten duena, eta... Zu jozun bezala duela 40 urte sortu ginen, begunean sortu ginen gehien bat, gure kolektikoaren eskubideak defendatzeko, eta pentsatu gainera, indar gehiago dakagula indarra batuz eta ez banaka juten, ezta. Zentzorretan, gure lan nagusia hori da, gure kolektikoa ordezkatzea, gure eskubideak defendatzea eta sustatzea, eta noski baita ere bat ditugu hainbat programa, eta horien artean informazioa, orientazioa eman, eta jendeari hainbat zalantza argitu eta laguntzeko, ezta. Zenbat jende zeate momentu honetan gutxi gora bera? Elkartu federazio bat da, elkarturen barruan daude gaur egun 9 elkarte, eta hortaz aparte baita ere guztira ditugu 4.000 pertsona izena eman da elkartun, ezta. Gu beti dugu horiek ez direla zenbaki garrantzitsuna guretzako, baizik eta gure funtzioa da gizartea aldatzea, lortzea gizarte inklusibo bat, eta non aukera berdintasuna sustatzen den edo bermatzen den, eta zentzu horretan gure helburua ez da bakarrik gure kolektiboa, baizik eta gizarte osoa, ez? Hori bai da gure helburu nagusia, gizartea aldatzea. Oso ondo. Bere ondoan nire eskubira Ibai Zulaika daukagu. Ibai da Gautena elkarteko komunikazio arduraduna. Gautena, gutxi gora bera elkartu bezala beste hainbat urte, 40 urte daramazki Gipuzkoan, autismoa daukaten personen familiekin lanean, eta autismoa daukaten personekin zuzenean baita ere, jakina. Konta eguzu pixka bat zenbat jende zeaten oain. Hori da, zelaia 42 urte badira sortu zenetik, familia gutxi batzuk sortu zutela Gautena, baien seme-alaben beharrei erantzuteko. Eta, oin 900 inguru familia eta autismo duen pertsona inguru hartatzen ditugu Gipuzkoan, zerbitzu desberdinekin, ez? Berain bizitza ziklo guztien zehar, txikidatik, diagnostiko da tratamendu zerbitzuarekin, hezkuntza zerbitzua, eta gero helduaroan eguneko arreta zerbitzua, etxebizitza, eta gero badago familientzako laguntza zerbitzu bat, hori dena elkarlana aritzen dena, eta dana uztartzen duna, ez? Oso ondo, ongi etorri. Eskerrik asko. Por último, el último participante en la mesa, a mi izquierda, Roberto Doval, es director de la delegación de San Sebastián de la ONCE, Organización Nacional de Ciegos de España, ¿verdad? Creo que no llevas mucho tiempo aquí, que llevas desde 2019, ¿verdad? Efectivamente. Cuéntanos un poco cuántas personas socias hay, un poco resumido, luego vamos profundizando. Bueno, pues el conjunto de la población afiliada a nivel estatal está formada por alrededor de 73.000 personas en todo el Estado español,
En Guipúzcoa somos alrededor de 1 millar de afiliados de personas con ceguera y con baja visión que pertenecemos a la ONCE. Estamos divididos en 2 centros. El más grande, evidentemente, es el de Donosti y también contamos con un centro en Eibar. Bueno, nuestra labor ya se inicia en el año 1938, o sea, ya llevamos más de 82 años con una labor encargándonos de que, bueno, que las personas con ceguera en el Estado y más concretamente aquí en el territorio de Guipúzcoa, pues su nivel de vida, su calidad de vida, pues sea lo mejor posible, ¿no? Pues seguramente a lo largo de toda la charla, pues hablaremos mucho, mis compañeros y yo, de autonomía personal, de inclusión social y bueno, esos son los principios básicos de la entidad de la ONCE. Muy bien, pues bienvenido. Eskerrik asko, gracias. Aurkeztu ditugu maikideak, saio honen izena, desgaitasunak dituzten personak da, baina jardunaldi osoen, egun hauetan ospatu ditugun jardunaldi osoen izena edo eskurak aukeratu duen izena, ikusezin bihurtutako personak lausotutako eskubideak da. Eta horri buruz hitz egingo dugu. Saiatuko gera hausnartzen zeintzu diran desgaitasun ezberdinak dituzten personek bere egunerokotasunean pairatzen dituzten eskubide urraketa eta berdintasun eza. Hitz egiten dugun bitartean sortuko zaizkizue, segurazki ikusentzuleak galderak edo zalantzak bota ditzazkezue eta solasaldia bukatzen dugunean amaieran plantatuko ditugu. Eskertuko dizue zuen parte hartzea, ze horretarako gaude hemen, gure eguneroko arazoak ezagutarazteko. Goazen hitz egitera eskubideen urraketez, berdintasun ezaz. Hitz egiten dugunean, esan dezue zenbat urte daramazkiten hiru elkarteek lanean, denetara biltzen dugu 160 urte desgaitasuna daukaten personen inguruan lanean, baina argi dago, nabarmena da, oraindik ere asko falta zaigula gure helburuak, gure xedeak lortzeko. Zeintzu dira gure xedeak? Hasi gaitezen Mikeletik adibidez. Zuretzako esaten dugunean eskubideak ez direla betetzen, ezberdintasuna dagoela, zertaz hitz egiten ari gara? Zertan pairatzen du persona, desgaitasun fisikoa daukan persona batek bere berdintasun ez hori? Bueno, gu berdintasuna digunean, aipatu nahi dugu, guk ez ditugu nahi privilegioak. Gu nahi dugu beste herritarra bezala izan. Bai hezkuntzan, enpleguan, garraioan, etxe bizitzan, arlo guztietan berdintasuna nahi dugu. Ez ditugu nahi privilegioik, ez dugu nahi desberdinak izan. Gauza bat da aniztasuna, guztia da ezberdinak, baina beste gauza da desberdintasuna. Eta hori da eskubide urraketa, ez da. Ordu, argi dago urte pila bat damazkikula guztiok lanen, argi dago aurratu dela pila bat baitere, ditugula eskubide asko eta asko aitorturik, baina beste gauza da eskubideak eauden gauzaturik. Eta nire zentzu horretan noski hobetu dugula, baina gaur egun guandikan eskubide asko urratzen direla. Eta badakagu erreferente bat dela konbentzioa, onuren konbentzioa, non eskubide garantitsuak etortzen diren, baina errepaso bat egiten badugu eskubide, argi dago egunez egun asko urratzen direla. Oda, egunero baude pertsonak ezin dira sartu taberna batera, komertzio batera, edo garraio batera, edo ez dakatela lan egitu aukeraik, edo ez dela bermatzen bere hezkuntza inklusibo baten eskubidea, edo egoitza baten bizi behar direla, ez da horrelako bizimo independentea bermatzeko laguntzarik, ez da. Orduan, arlo asko daude, eskubide asko daude, argi da gu herritarrak garela, beraz, gure gan eragina dakate arlo guztiak, beste herritarra bezala, etxe bizitzan, garraioa, enplegu hezkuntza eta guztiak, beraz, arlo guztietan eskubideak urratu daitezke. Eskubideen urraketa hitz egiten dugunean, ari gera bizitza oso eta berdin bat bizitzaren eskubideaz, ezta? Ibai, zuretzat galdera bat. Hemen bildu garen elkarteak oso mota ezberdineko personekin lan egiten dugu. Denok
laburbiltzen ditugu denak desgaitasun hitzaren azpian, baina desgai fisiko batek, desgai psikiko batek, edo sensorial batek bizitzen dituen egoerak, urraketak oso ezberdinak izan daitezke beraien xehetasunetan. Uste duzue ezberdina dela edo azken finean gauza berari buruz hitz egiten ari garela? Bueno, Mikelek esan duen bezala, eskubideak aitortuta izatea, bueno, horra aurrera pauso handiak eman dira, eta ados nago, baino, claro, eskubide horiek aitortuak izatetik gauzatzera hor dago eman berdan pausoa, ez? Hori nik usteet, bueno, danontzat izan daitekela, baina, bueno, gure kasuan adibidez hori ikusten dugu, ez? Adibidez, gizarteko baliabidetara iristeko, eta, bueno, horietara heltzeko, bueno, baliabide falta hori, ez hori, ez? Gizarte inklusibo batek, nistasun horri nola erantzuteko bideak aurkitu ditu, eta behar bada hor dago falta, bueno, denak adelako desberdinak, eta el café para todos esaten dana, batzutan ez du balio, desberdinak izatea, bueno, bakoitzari norberak behar duna eman bertzaio, ez, baliabideen aldetik. Eta baliabideak arlo guztietan, etxebizitza, lanpostuetan, hezkuntzan guzti horretan, ez? Eta hori, desberdintasun hori aitortzea lehendabiziko gauza, eta baliabide jartzea horretarako. Eta hori autismo duen pertsonetan eta beraien familietan pasatzen da. Autismo mota asko dago. Eta hori, hitzaite badugu, afektazio maila asko dago. Autismoaren espektroa nahastea oso zabala da, eta horrek esan nahi du, badirela ezaugarri batzuk gaman komunak guztientzat, baina norberak bere ezaugarriak dazka, eta hori autismoan oso nabarmena da, eta bakoitzarentzat bere ibilbide personalizatua diseinatu beharko litzateke, ezta? Horia. Bai, hala da. Persona bakoitza ezberdina da, eta gainera, persona bakoitzak bere bizi egoeraren edo bere egunerokotasunaren percepzio ezberdina dauka. Las personas con las que trabajamos, las personas de la ONCE en este caso, ¿se sienten discriminadas? Bueno, yo creo que los niveles de avance social en los que la ONCE lleva trabajando pues dan sus frutos, ¿no? Cierto es que esos resultados quizás no son o no llegan de la misma manera al conjunto de toda la población afiliada. Yo diría que el nivel de inclusión social que sentimos las personas con ceguera, con baja visión en nuestra sociedad, pues quiero pensar que es alto. Para eso luchamos. Somos personas que todos los días salimos a la calle a compartir el día a día con el resto de nuestros vecinos, con el resto de nuestros familiares y amigos, pues desempeñando puestos de trabajo diferentes, yendo a llevar a nuestros hijos al colegio o ocupando cualquier pupitre en una universidad o en un colegio, ¿no? La verdad que no diría que nos sentimos muy discriminados, pero lo cierto es que la lucha es constante, ¿no? Porque cierto es que uno de nuestros gran problemas es el acceso a la información escrita. Cierto es que hay algo que nos iguala con el resto de mis compañeros, ¿no? Que no todas las discapacidades son iguales. Y dentro de la discapacidad visual pues nos encontramos diferentes patologías que nos hacen interactuar de manera distinta con nuestro entorno. No es lo mismo una persona con ceguera total que sea usuaria de bastón y que para hacer un recorrido pues tiene que servirse, tiene que apoyarse en este elemento de movilidad, que una persona con un resto visual, con baja visión, que va a apoyarse en ese resto visual y pues de alguna manera acudiendo a las diferentes referencias visuales que podemos tener en el entorno. Pero yo en este sentido pues quiero pensar que no nos sentimos en ese sentido discriminados. Muy bien. Mikel, esaten zenuen irakurri dut hor egon naiz informatzen eta irakurri dut duela ez asko hitz egiten zenuela hedabide batean aipatzen zenuela
lan programak, laneratze programak oso babestuak izaten direla. Ez dela inolaz ere planteatzen lan munduan ezartze modu autonomo bat, esango diogu. Hau da, egoera berezietan, kakotxartean egoera berezietan ez den lanpostu batean persona desgai batek bere funtzioak bete ditzazkeen beste edozein personak bezala, ezta? Galdera hau denotza da, pixka bat. Nola irutzen zaizu edala laneratze prozesua, existitzen dira programak, baliagarriak dira, ez dira, pixka bat bakoitzaren ikuspuntutik, porque oso errealitate ezberdinak daude. La ONCE, por ejemplo, es autocreadora de empleo, es un poco, en este caso igual, diferente a lo que pueda pasar en Gauten, a lo que pueda pasar en Elkartu. ¿Cómo es la realidad a la hora de, si nos enfocamos en la problemática de la inserción laboral, nolakoa da errealitatea? Bueno, konparatzen badugu lan arloa eta hezkuntzaren arloa, evoluzioa oso diferentea izan da, ezta? Atzaka guten bagea, lehen ikasten genuen, ikastola berezietan, ikastetxe berezietan, ezta? Zorionez, 80. hamarkadan, transizio bat egon zen, gutxienez kontzeptualki, eta landu zen integrazioa. Oda, gure kolektiboak ikasi zezan ikastetxe arruntetan. Eta hortarako jarriz, noski, beharrezko baliabidek, ezta? Oandikan falta da ematea urrats garrantzitsua dela pasatzea integraziotik benetazko inklusiora, ezta? Konparatzen badugu lan arloarekin, oandikan ikusten ez dela eman transizio hori. Oandikan gure kolektiboaren parte oso handiegia, lan egiten du babesturiko enpleguan, enplegu berezian. Eta hori ezken finean da segregazioa, da sortzea errekurtso berezi bat pertsona berezintzako. Eta ez barrenatzea gizartean. Gu defendatzen dugu normalizazioa. Ikasi nahi dugu, lan egin nahi dugu, beste herritarrak dauden espazioetan, guneetan. Eta hor jarri behar dira baliabideak. Eta ez sortu espazio gune edo baliabide bereziak pertsona berezintzako. Hori ezken finean ez da inklusioa. Inklusioa zer da ezken finean, parte hartzea gizartean, arlo politikoan, ekonomikoan, arloan, hezkuntzan, aisialdian, bino aukera berintasunean. Eta sortzen baditugu espazio bereziak pertsona berezintzako, hori ez da inklusioa, da segregazioa. Argi dago, komplikatuagoa dela, zailago da jartzea baliabide berezi horiek, pertsonentzako inklusio hori lortzeko ez da, baina hori falta zaigu, ematea urratxo hori. Eta enplegu arloan gaur egun Euskadin hori ez da eman. Oandikan sustatzen da babesturiko enplegua. Konbentzioa aipatzen dut berriz baina oso argia da. Aitortzen da eskubide bat. Lan inklusibo eta arruntean egiteko eskubidea. Eta hori gaur egun ez da bermatzen. Bermatzen da bestia, babesturiko enplegua. Gauza berdina gertatu daiteke adibidez, edozein entza galdera, Podéis responderme cualquiera de los tres. Beste edozein arlotan, hezkuntzan, eginda esfortzu handi bat hezkuntza inklusibo bat sortzeko, baina mailaren arabera ere gertatu daiteke hezkuntza arruntetik atera behar izatea, etxe bizitza programai buruz ari garenean, are gehiago, asistentzialak dira gehienetan, aisialdiari buruz ari bagera zer esanik ez, oso arraroa da, nik behintzat ez dut ezagutzen aisialdi aukera integratuak gertatu daitezen hori, gizarte orokorrean txertatua, ezta? Orduan, cualquiera de los tres, nola gauzatzen dituzu edo elkartek ze ekarpen egiten diozue hori pixkanaka, tarte hori pixkanaka desagertzen joan da adin? Bai, Mikel Eidioen bezala baita ere lanpostuen o lan merkatuan sartzea, adibidez gure kasuan autismo duen pertsonentzako urrats handi bada, hezkuntza mailan, behar bada, badaude hobetzeko alderdi asko, baina euneko handi bat, gehiagizkoa, autismo duten pertsona artean, ez dute lan egiten lan merkatuan, ez?
Autismoa daukaten pertsonen artean zenbat, ze portzentaik egiten du lan bere heldu izatera iristen danean? Oso txiki bat. Oso txikia. Bai, asmatuko nuke baina esango banuke, baina oso txiki bat. Bai, bildurtzekoa da, eta hor, inberdana nik uste txip aldaketa nagusia da, zailtasunetan zentratu beharrean beti, bueno, zailtasuna harremantzeko, zailtasuna, bueno, errealitatea ikusteko, interpretatzeko, bueno, badira, baino gaitasun asko daude, ez? Eta nik uste txip aldaketa hori inberdala lan merkatuan, eta, bueno, enpresa munduan eta autismoa duen pertsona batek eskaini dezakeen gaitasun horietan, ez? Milaka, interés por el trabajo, gauza asko, metikulosos, horrelako gauzak, ez? Eta hori zentratu gehiago gaitasunetan. Eta horretarako adibidez, gureakekin elkarlana egite deu, eta bain dela bi urtetatik Lantea izeniko proiektu bat martxan jarri genuen, abian jarri genuen. Autismo duten pertsonek parte hartu zutela praktika batzuetan, eta gero enpresa batzuetan, orientazioa, formakuntza izan zuten markatu, eta gero enpresa batzuetan praktikak, ez? Eta, portzentai oso altu batek partaidena bertan geratu ziren lanean, eta laguntza txiki batekin, ez? Egokitzapenak egiteko lanpostuan eta errealitatea interpretatzeko desberdin interpretatze badeu, egokitzapen batzuk eginez, gai naiz, lan hori aurrera ateatzeko, ez? Hor dago el paso, que hay que dar, eta hor portzentaia handi batek lanean jarraitzen dute, eta oso arrakasta hutsa izan zen, eta gureak eta gautena hortikan jarraitu zuen, eta 3. urtea izan dago Lantea proiektua martxan dugula. Baina bai, asko falta arlo horretan. En la ONCE son muchos los usuarios de la ONCE que trabajan directamente para la ONCE, pero las personas con deficiencias visuales, en este momento, hoy en día, ¿hasta qué punto están integradas en un mundo laboral normalizado en las empresas del mercado comercial habitual, etcétera? Bueno, cierto es que estamos muy lejos de alcanzar el escenario inclusivo que todos deseamos, ¿no? Estamos en octubre de 2020 y cierto es que estamos todavía muy lejos de alcanzar esas cuotas, ¿no? Yo si echamos la vista atrás, desde el año fundacional de la ONCE, en el año 38, pues fundamentalmente todos los puestos que la organización estaba ofertando para sus afiliados era todo a través de la venta de aquel cupón Prociegos que se llamaba aquel entonces y que tuvo esa definición durante muchísimos años, ¿no? Pero si vamos viendo un poquito la evolución de la propia entidad, y va obedeciendo un poco también a la sensibilidad y a las ganas de mejorar y de avanzar de los propios afiliados al ONCE que siempre hemos querido pues, mejorar, ¿no? Y bueno, pues esos puestos de agente vendedor, de cupones, con el paso de los años después se fueron convirtiendo en otros puestos de trabajo a través de la formación profesional, como puede ser puestos de estenotipista, de telefonía. En los años 60 la ONCE constituye la Escuela Universitaria de Fisioterapia, que ha formado a muchísimas promociones de fisioterapeutas en el Estado y que ha propiciado que ocupen puestos de trabajo de manera inclusiva y normalizada. Pero bueno, siempre es un nicho muy pequeño, quizás es la excepción que quizás confirme la regla. Y bueno, pues además de eso, bueno, pues después la irrupción de las nuevas tecnologías pues ha propiciado también nuevos escenarios que con las adaptaciones adecuadas, pues somos capaces de ocupar y de desempeñar muchos puestos de trabajo. Pues yo creo que esta mañana me hacían una comparación que menos torero y cirujano, pues con las adaptaciones correspondientes pues podríamos desempeñar de manera autónoma muchos puestos de trabajo, desde puestos de administrativos, técnicos, bueno, los fisioterapeutas y quiromasajistas que ya son más que famosos e insisto, que lo que estamos pidiendo es el desarrollo de herramientas técnicas y adaptaciones que nos permitan pues trabajar de manera inclusiva y autónoma. Un poco lo que decía antes Ibai, siguiendo el mismo hilo, se trata un poco de fomentar las capacidades y olvidar las discapacidades, ¿verdad? Absolutamente. Un poco en ese sentido. Absolutamente. Yo creo que tenemos que, de alguna manera,
reflexionar y expresarnos siempre en positivo, siempre con mucho respeto, ¿no? Hay que pensar un poco también cómo ha evolucionado el lenguaje, y todos nos acordaremos que no hace muchos años pues éramos inútiles, después pasamos a ser inválidos, después el lenguaje fue progresando hacia minusválidos para convertirse no hace mucho tiempo en personas con discapacidad, y actualmente pues bueno, ya somos personas con diversidad funcional. Esto que comentabas de las nuevas tecnologías es algo que igual podríamos un poco aplicar, extender a Mikel Ibai. Zuek ere ikusten duzue teknologia berriek, gaitasun berriak edo aukera berriak eskaintzen dizkigutela beste ez gaitasun mota ezberdinak dituzten personentzat? Zalentzalai gabe, teknologia ematen ditu aukera asko, arlo guztietan, baino daka baita ere bestaldea, ezta? Ez duen sortzen baita ere bizkat oztopo hori edo bazterketa hori baitutan, ezta? Zerri dago, teknologia aldetik joan abiadurara, guztiak ez direla hilo, abiadura berdinen, ezta? Eta hori ikusi dugu adibidez, krisi honetan, ezta? Teknologiak hartu du indar asko, eta gure kolektiboko jende batzuk, ezin izan dute baita ere hori erabilei, ezta? Orduan, apostu egin behar da teknologian alde, argi dago, baina baita ere aukerak eman dira pertsona guztiei bertara hilotzeko, ezta? Bakoitzak egokitzapena, bakoitzak bere ritmoan egin aldezan, ezta? Eta zer esan behar nizuen, arriskua ere badauka teknologia berriek, nire ustetan, hau nire iritzi personala da, baina iritzi zait izan dezaketela baita ere bakardadea areagotzearen arrisku hori, ezta? Irisgarritasuna handiagoa izan daiteke, eskura daukazu eta gauza asko egiteko gaitasuna ematen dizute, baina egon zaitezke etxean hori egiten. Eta lehen ez bazina ateratzen, orain gutxiago ateratzen zea, ezta? Arrisku hori nik ere ikusten diot. Bai, autismoa duten kasuetan nik ere bai abantaila moduan ikustet, egia da hori, baina hori aplikagarria da gizarte osoai, esango nuke, ez desgaitasuna duten pertsoneko, ez, o guztientzat jartzea tabletakin, mobilakin, eta danak gure horretan sartzekea, ez? Baina bai badala abantaila eta adibidez autismoa duten pertsonentzat, irudien indarragatik adibidez, ez? Piktogramen mundua eta batzutan idatzizko komunikazioa, zailtasuna dituzte bai interpretatzeko bai hitz egiteko eta komunikatzeko hitzez, eta tablet, aplikazio mobil guzti hauek, badira autismoa duten pertsonentzat zuzendutakoak, komunikazioa errazteko, ez? Alternatiba bat. Eta baliogarria batzuentzat, diosun bezala autismoaren espektroko nahaztea, oso zabala da eta batzuentzat erabilgarri izan daiteke, beste batzuentzat ez. Baina bai hor ikusten dut positibo izan daitekela, adibidez, familia ama batek kontatzezin, bere semeak 11-12 urtekin, ez da gai momentuz hitz egiteko, ez du hitz egiten, baina tabletakin lan asko egin dute, azkenian ikasi beharreko gauza bada, erabiltzen eta pixkat guzti hori, eta konektatuta software bat, konektatuta telefonora eta bar, amonai WhatsApp bat bidali izan zion, ez? Horrek dakan beste mundu guztia bezala, ez? Inklusio esango gunuke, eta autonomia sustatzeko eta autoestimua baita, ez? Azkenean komunikatzeko eta baita beste zenian partetik, amonak bere bere bilobak WhatsAppa bidaltzea, behak irudiakin, baina transkrito gero WhatsAppeko letretara, orduan, hor, positibo ikus. Aurrera pauso handia da. Aurrera pauso handia da, hori da. Bai, hala da. Hitz egiten ari gara denbora guztian, asko sakondu dugu lan munduan, ez dugu hainbeste sakondu etxe bizitza arloan edo hezkuntza pixka bat gainetik ikutu dugu, baina bai, nik uste dut argi ikusten ari dela, orain artean, tratatzen ditugun eguneroko bizitzaren arlo guztietan egiten den trataera, lehen aipatu dugu, ONUk Nazio Batuek egin zuten bere deklarazioa bere garaian, legediek nolabait babesten dituzte desgaitasuna dauzkaten personak, nolabait, baina gero hori kalera eramaten dugunean ikusten duguna da dena programa asistentzialak direla. Eta programa asistentzialak
aurkitzen ditugunean, elkarteak behar ditugu, erakundeak behar ditugu, baina ze punturaino sustatzen dugu personen autonomia maila. Ze punturaino desgaitasuna daukan persona batek egin dezake bizitza arrunt bat, hartu itzazke bere erabakiak, ez du behar asistentzia bere etxean bizi ahal izateko, edo hori adibidez, suposatzen dut, galdetzen dizuet, COVID garaian are gehiago nabarmentuko zen, ezta? Nabaritu dezue itxialdi garai honetan zuen inguruan dauden personen egoera okertu egin dela? Zentzu batean edo bestean? Ni dakat, aipatzen zenuen inguruan, aia puntu bat ez da, guk egin ezakegu dena. Bakarra behar ditugula laguntzak edo apoio batzuk. Eta horren inguruan baitere, guain dago aldaketa legal oso garrantzitsua, dela kapazitateen inguruko aldaketa, inkapazitazioa figura hori desagertuko da, iaia, eta printzipa dago. Hau da, dena egin ezakegu, gu gai gara gure erabakiak hartzeko, kapazitate hori bakagu, etasun hori bakagu, baina jarri behar dira bere kasuan apoio batzuk. Petxoen apoio batzuk, laguntza tekniko bat, eta bar ez da. Hori entzako da abia puntua. Dena egiteko gai gara. Zentzu horretan, hori dela bidea. Eta autonomia krisi honetan, bai, nik uste gizarte osorentzako izan dela izan nahi dela egoera latza, eta desgatasuna duten pertsonentzako, segun eta ze egoeretan, gero eta latzagoa, ezta. Zaintzein inguruan, horre bai egia da, familiek hartu behar izan dutela bere gain zaintzen ardura, gehien bat, eta hori ikusi da baitere pixkat beste balide batzuen gabezia, argi dago baitere egoitzen kasuetan zein den egoera, erabiltzaileak zegoeran dauden, behin askatasunak erabat urraturik, irisgarritasuna baitere, zentzuetan baitere urratu da krisia honetan, argi dago eta baitere, osasun arloan baitere, tratamenduak, laguntzak, eten egin dira, ez dira lehen jarraitzen ziren bezala jarraitu izan, orduan, nik uste bai dela egoera nahiko delikatua, eta horrengo hilabetetan baitere, itxura daka izango dela nahiko delikatua bai. Zuek ere berdin bizi izan dezue, Gautenan oen la 11? Gautenako familiei dagokionez, 900 familia hartatzen ditugu eta diodan bezala denetarik, ez? Batzuk, gustora egon dira, etxian eta ez dituzte, beste dozen pertsona bezala, ez? Elagobio, etxian eotekoa eta egoerakin eta bar, eta beste batzuk egoera zailak bizi izan dituzte, ez? Horregatik baita ere, aitortu ziguten autismoa duten pertsonei eta familiei konfinamendu garaian irteteko baimena, aukera. Eta, jakinarazi zitzaielako, behar hori existitzen dela, ez? Errutinak batean hautsi zirelako eta oso garrantzitsua direlako autismoa duten pertsonentzat, jakitea zer egin, testuingurua eta errealitate berri hori zaila zena guztiontzat ulertzeko, pertsona batuentzat autismo dutena are eta zailago, eta horregatik aitortu zen, eta familia batzuk horren erabilera egin zuten, eta horren inguruan adibidez, gogoratzen dut, sortu zala nolabaiteko ekimen bat, autismo daukaten personak kalera ateratzerako momentuan, errekonozituak izan zitezen, eta inork ezer ezan zietzaien, nolabaiteko brazalete bat, zapi bat, horrelako zerbait eraman zezaten. Bai. Ze iritziak horren inguruan? Inork ez dula identifikagarririk behar, ez? Aitortu izan zaion eskubide bat gauzatzeko, eta momentu hortan eskubideak zeukaten pertsona horiek ateratzeko, eta inork ez du zertan behar balkoitik kalean ikusten zaitulako eta berak ezin dulako atera ezer esan. Ez jakintasuna da, eta horren aurrean tolerantziarekin jokatu behar dugu, eta ez justu aurkakoarekin, ez? Eta nik ez dut zertan zure intolerantziaren aurrean identifikagarri bat eraman behar, ez? Familia batek nahi izango balu eta seguru eta erosago sentituko balitz hori eramanez, norberaren aukera da noski.
baina, bueno, gure iritzia ez da horren aldekoa. Ondo. Aipatu duzue pasadas bada ere, aipatu dituzue zaintzaileak. Eskubidei buruz hitz egiten dugunean, edo eskubideen urraketaren buruz hitz egiten dugunean, persona desgaituetan pentsatzen dugu, segertatzen zaien beraiei, baina beraien zaintzaileen bizitza ere aldatu egiten da, ezta? Zaintzaile familiakoak baldin badira behintzat. Eta horien eskubideak ere nolabait bermatu egin behar dira, ezta? ¿Tú cómo lo ves? Los cuidados. Bueno, retrotrayendo un poquito a lo que estamos hablando con anterioridad, en la respuesta del COVID-19, evidentemente la respuesta dentro de un colectivo de más de 73.000 personas pues es heterogénea. Pero si tengo que concretar en algo, pues yo creo que ha generado mucha incertidumbre y la verdad que bastante malestar en el colectivo de las personas con baja visión, con ceguera, porque me comentaba una compañera que de repente las calles se convirtieron en un lienzo en blanco, no había nada. No había referencias. No había referencias, ¿no? Lo que con anterioridad podía ser un problema, ¿no? Pues coches, movimiento, negocios abiertos con gente entrando y saliendo, pues eso al final eran señales que permitían a la persona con baja visión o con ceguera pues el manejarse de manera autónoma, ¿no? De repente todas esas señales desaparecen y, como me decía esta compañera, esto se convirtió en un lienzo en blanco. Por lo cual, pues la verdad que la hora de salir a la calle de manera autónoma, y cuando hablo de manera autónoma, pues una sola persona con su perro guía o con su bastón, pues se convirtió en una auténtica odisea, porque no tenía referencias para moverte. Y bueno, pues cierto es que después a nivel psicosocial pues hemos tenido que trabajar mucho con muchas personas, porque esa incertidumbre, ese no saber, ese no controlar el espacio, pues hubo muchas personas, especialmente afiliados mayores, que lo pasaron muy mal, y por tanto nuestros equipos de atención psicosocial durante la pandemia pues no pararon de trabajar haciendo llamadas. Sí. Muy bien. Hemos visto, creo que con bastante profundidad, el trabajo que desarrollan las tres organizaciones que estáis aquí. Hitz egin dugu ere, erakundeek desgaitasuna daukaten personen inguruan eskaintzen dituzten zerbitzuei buruz, baina gizarteak nola ikusten ditu? Ze puntoraino parte hartzen du desgaitasuna daukaten personen bizitzaren normalizazioan, barneratzean? Ikusezinak direla esaten dugunean, horri buruzari gara? Podéis responder cualquiera de los tres, Gizarteak, nik uste baite hor aurrerakuntza egon dela, azkeneko hamarkadetan nola ikusten gaitun gizarteak. Lehebatzen zuen Roberto Gestaz, terminologia zegoen lehen, ezta? Eta horri baita ere da zeuzaren sinale. Orduan nik uste gaur egun normalizazio gehiago dago, baina ere guaindikan badaude, guaindikan paternalismo edo asistentzialismo kutsuiek, ezta? Orduan nik uste hor falta dela baita ere pixkat bultzada bat emateko, ez? Hitz egiten badugu delikatasunaren kontzeptuaz, konparatu behar da, lehen zegoen kontzeptu mediko bat, ezta? Konsiatzen zen genokala arazo bat, arazo fisiko bat, gaixotasun bat, eta sendatu, rehabilitatu eta ondoren ja txertatu gizartean. Gaur egun hori ez da defendatzen, ezta? Gaur egun ja dago ezarririk kontzeptu soziala. Hau da, dago interakzio bat, faktore fisikoak, funtzionalak, nidakat limitazio funtzional bat, baina aldi berean eta gehien bat daude faktore sozialak. Hau da, nola dagoen gizarteen pixkate ikuspegia, dagoen edo ez diskriminazioa, diren irisgarriak, gizarte den irisgarria, hori dira faktore nagusiak. Orduan, lortzeko normalizazio osoa, nik uste dela dakarela garantzia handia gizarteak nola ikusten gaituen. Eta gizarteak ez ikustea normal bezala, normalak ez diren gauztak. Ez ikustea normala lan egitea espazio berezietan, edo ez ikustea normala bizi berizatea espazio edo gune berezietan, berazko da gizarteak egitea hausnarketa, kritika bat, eta pentsatzea gu bezala,
bizi behar dugula beste guztiak bizi diren unetan eta espazioetan. Leku berdinetan. Bai, hori da. Eskurak lantzen dituen baliabideak edo biltzen dituen baliabideak hezkuntza, sensibilizazioa, ze punturaino eragin dezakete gizartearen eraldatze, kontzientziaren eraldatze horretan. Hasta qué punto afecta, no afecta, ayudan las herramientas didácticas a la integración, a que la sociedad vea a las personas con discapacidad, las personas diversas funcionales, que habría que ver quién es más diversa, si nosotras o el resto de la sociedad, porque todo el mundo un poco, ¿no? Hasta qué punto es necesario y es útil utilizar herramientas de sensibilización, de las que luego hablaremos en más profundidad. Bueno, laburki, nik funtsean gaizki ikusiak baino, esango nuke, tituluak dioen bezala ikusezina, hori ez jakintasunetik dator, eta ez jakitetik, zer den autismoa, zer, kasu honetan, niri dagaukiona, ez? Hortik dator, eta funtsezkoa da sentsibilizazio programak eta gaurko saioa bezalakoak egitea, jendeak ezagutzera emateko, nortzu garen, hemen gaudela, gizartean parte garela nola ez, eta, behin presente gaudela gizartean, presente gaude, baina ikusezin balin bagara, ez, orduan presente gaude momentutik jarrerak aldatzea alde ingo genuke, ez? Hortan hori funtsezkoa da, eta hortarako komunikazioa eta sentsibilizazio saioak eta ekimenak guztiz baliagarri dira. Baina autismoaren kasuan, fizikoki askotan esate du, ez, gure erakundean, fizikoki autismoa duen pertsona bati ez zaio nabaritzen autismoa duela, edonor bezala fizikoki, eta askotan hortik datoz arazo asko, kontatu izan dizkiguten arazoak familiak, ez? Ez jakitasun horren aurrean, ume bat lurrean botata ikusten badeu, kona rabieta dena delakoaren gatik, igual, bere zailtasunak direla eta, entzun behar izan dituzte, begiradak edo dena delakoa. Eta, eske hori ez jakintasuna da, ez zait niri pañolokin zapi urdinarekin pasatzen bezala, ez? No se me tiene por qué ver nada ni notar para que tú actúes de una forma u otra, ¿no? Tienes que actuar, tolerantziarekin eta errespetua, beste mundu guztiak irekin bezala, ez? Igual un poco, cuando hablamos de ser invisibles, no es tanto ser invisibles porque los ojos no capten nuestra presencia, sino porque la gente no está dispuesta o no tiene la sensibilidad o los conocimientos y la información suficiente para saber qué es lo que hay detrás de un aspecto físico, de una silla de ruedas o de un bastón, ¿no? Yo mientras estaba escuchando a mis compañeros, pues iba de alguna manera sintiendo todo lo que estaban comentando, ¿no? O sea, refrendar lo que decía a mí, que yo nunca viviría una casa especial para mí, viviría una casa pues hecha para personas, no para personas con discapacidad visual. Y lo cierto es que muchas veces nos encontramos con gran desconocimiento por parte de la sociedad en general a la hora de abordar o de acercarse a la diversidad funcional, ¿no? Hay miedo, hay desconocimiento y muchas veces en el mejor de los casos pues se puede convertir en un paternalismo pues muy malo, ¿no? Cuando no, después sí que puede haber a lo mejor ciertas acciones de discriminación. Pero bueno, el papel de las entidades y las asociaciones es seguir trabajando, difundiendo nuestra labor, hablando constantemente de que somos personas que todos los días nos levantamos para ir a trabajar y que contribuimos además a las arcas del Estado, en este caso de las diputaciones, con nuestro esfuerzo y con nuestro trabajo, con nuestra generosidad, y lo único que queremos es que recoger ese trabajo pues en forma de normalización. Yo nunca he sido un héroe ni pretendo serlo. Simplemente quiero ser una persona
pues, como cualquier otro ciudadano, pasar desapercibido y tener las mismas oportunidades de vida que pueden tener otras personas. Somos personas con las mismas necesidades y los mismos derechos en todos los ámbitos de la vida, ¿verdad? Sí, es que de hecho, además que tenemos las mismas obligaciones, entonces es de verdad que es muy curioso porque a mí me exigen las mismas obligaciones que una persona sin discapacidad, pero en algunas ocasiones, pues no sé, pues me niegan pues no sé, el derecho o por lo menos la manera accesible de subirme a un autobús o a un medio de transporte. Eso es. Muy bien, muchas gracias. No sé si hay preguntas, Pello. Bueno, pues un comentario y una pregunta, ¿no? Nerea nos comentaba que le parecía, bueno, euskeraz esaten du, ezinbestekoak direla, bueno, komunikazioa errazten duten tresna eta baliabideak denen eskura jartzea, bai? Eskuragarri egotea. Eta ero bestetik, identifikatzeko zapiaren inguruan, esaten du azkenen hori gizartaren pentsatzeko eredu bat ere badela. Osa, asko esaten duela gizartari buruz ere bai aldortatik, ez? Eta, bueno, y una pregunta de Íñigo que nos pregunta que cuando hablamos de discapacidad parece que siempre aludimos a otros, ¿no? A los demás. Y pregunta, ¿inclusión o integración? ¿Se tiene que integrar a las personas con discapacidad o es la sociedad la que debe incluirlas? De momento. Muy bien. ¿Qué os parece? ¿Alguno de los tres? Me lanzo yo, vamos, yo lo tengo clarísimo y creo que el resto de mis compañeros también, ¿no? El concepto de integración creo que lo debemos dejar atrás, yo creo que lo estamos dejando atrás hace mucho tiempo y tenemos que hablar de inclusión porque la inclusión, a diferencia con la integración, es la participación activa de la persona, ¿no? En su entorno, en su sociedad, en las actividades que se desarrollan en su entorno más cercano. Y esa persona tiene que participar en igualdad de condiciones que el resto y eso es la inclusión. Sí, bueno, azkarrian, laburki. Beti eskatu izan zaio, gure nire arloan, dagokion arloan, autismodun pertsonai egokitzeko besteen errealitatea, besteen hitz egiteko modura, besteen komunikatzeko modura, besteen errealitatea ikusteko modua, bueno, guzti hau, ez? Eta galdera zergaitik ez besteek ere esfortzu hori egin, ez? Beti alde batetik esfortzua nekagarria da eta estres handia suposatzen du. Gero horri gehitzen bazaio, behar ez diren jarrerekin, ez? Era bat ados. Integrazioaren kontzeptua baztertu egin behar dugu, inklusioa landu behar dugu, eta hori inklusiorako esfortzua ez eskatu behar pertsonari gizartean paneratzeko, baiz eta gizartean baldintzak pertsona bat berdin izateko, edukitzeko gara berdintasuna. Zentzu horretan gizartearen baldintzak dira garrantzitsuena bai. Eta nola lortu dezakegu nolabait sustatu gizartearen parte hartzea, ezagutza, kontzientziazio maila horren areagotzea? ¿Qué se puede hacer para fomentar que la gente se acerque y pierda un poco el miedo a acercarse a las personas con diversidad? Bueno, yo, por lo menos desde mi perspectiva y mi conocimiento y mi experiencia, lo cierto es que prácticamente todos los años estamos generando acciones. Nosotros, entre otras cosas, pues todos los años, desde hace más de 25, pues estamos haciendo la carrera de cascabeles, donde invitamos a los políticos, a las personas que nos administran, ¿no? Y a los vecinos, a nuestros amigos que no tienen discapacidad visual, que por un momento se pongan un antifaz, que corran con nosotros, con un testigo, con una cuerda y que de alguna manera pues empaticen con nosotros, ¿no? Que se pongan en nuestra piel, en nuestros zapatos. Y bueno, pues lo cierto es que como ya llevamos más de 25 años haciéndola, pues no sé si esto me indica que lo estamos haciendo muy bien o muy mal, si estamos llegando a la sociedad o no, o si nos quedan otros 25 años para hacer otras carreras, pero nos queda muchísimo por delante. Ojalá sean solo 25 años. Ojalá. Bueno, vamos a pasar ahora un poco al hilo de lo que estamos comentando, de qué recursos se pueden utilizar para conseguir que la sociedad se conciencie y participe más de nuestra vida diaria. Vamos a pasar a presentar diferentes recursos que manejan las asociaciones y para ello le vamos a dar paso a Erika Martínez,
aurrera, Kaixo, arratsaldeon. arratsaldeon, ongi etorri. Eskerrik asko. Erika da Mindara, Errenteriako Mindara elkarteko koordinatzailea. Mindara sortu zen Errenterian 2012an, okerrez banago, oraintxe daukat hemen aurrean. Baina, egiten ditu zerbitzuak desgaitasunak, aniztasun funtzionaleko personentzat, aisialdi arloan, kirol arloan, kontatu iguzu pixka bat ezin da zuen jarduera eta xedea. Bai, aintzanek esan bezala, 2012an sortu zuen Mikel Izagirrek gure Oroezko lehendakariak gure elkartea. 2012an bakarrik 2 programarekin sortu zuen, Euskal Pilota Egokitua eta jarduera anitza, eta gaur egun 11 programa ezberdin aurrera eramaten ditugu Oarsoaldeako eskualdean. Beraz, lan dexente izan dugu azkeneko 8 urte hauetan, eta horretarako ezinbestekoa izan da beste erakunde eta entitateekin sortu ditugun eta sortuko ditugun iraganean harremanak, ez? Askotan erabiltzaileak edo esperientziak partekatzen ditugulako, edo arlo berdinetan egiten dugulako lan, eta gure helburuak eta baloreak bide berdinean joaten direlako, ez? Adibidez, gure kasuan, Gipuzkoako Kirol Egokituko Federazioarekin lan egiten dugu, Oarsoaldeako eskualdeko udaletxeekin ere, hain zuzen ere Errenteriako udaletxearekin, kirol patronatuekin ere, eta Oarsoaldeako eskolekin. Hori azkeneko hau oso garrantzitsua da guretzat, ze esan bezala sentsibilizazio jardunaldiak ezinbestekoak dira, ez? Gure gizartea hobetzeko eta inklusio lan horretan jarraitzeko, ez? Eta eskolekin eta kirol taldeekin sentsibilizazio jardunaldiak egiten ditugu, non 3 partetan banantzen ditugu, ez? Alderdi teorikoa, urritasuna zer den, urritasun mota, kirol egokitua, mindara zer den, gero alderdi praktikoa, guzti hau praktikoan jartzeko, ez? Eta empatizatzeko, ze oso erresa da hitz egitea gauza askori buruz, baino ez hain erresa gurpildunalki batean jartzen baldin bagera, edo antifaz bat jartzen baldin badugu, ez? Eta jolas edo ekintza ezberdinak egiten baldin baditugu. Eta bukaeran hausnarketa egiten dugu. Hausnarketa guretzat oso garrantzitsua da, ze eskoletan umeek edo aurre edo gazteek jolas moduan hartzen dituzte jolas hauek, ez? Eta hori oso ondo dago. Baina guk pauso bat gehiago egin nahi dugu eta hausnartzera animatu nahi ditugu, ez? Oso guai da, gurpildunalki bat hartzea 2 minututarako jolas bat egiteko, ez? Baina gero gure bizitza osoan, kirola egin nahi baldin badugu, aisialdia egin nahi baldin badugu, ikasi nahi baldin badugu, edo gure auzora igo nahi baldin badugu eta eskailerak baldin baditugu, hor nola jokatuko genuke, ez? Nola sentituko ginateke. Eta hori da gure helburua, ez? Hausnarketa horretara bideratzea aurre eta gazteak, eta ez bakarrik momentu horretan gelditzea, ez? Guk beti etxeko lanak bidaltzen dizkiegu, eta esaten diegu, ez? Pentsatu, Errenteriako erdigunetik abiatuz, gurpildunalki batetikan, berauneko kiroldegira igo nahi dugula, ez? Nola egingo genuke, ibilbide hori gurpildunalki batean egongo bagina. Eta hori hausnarketa bat da, beraiek etxean egiteko ere, eta familiarekin partekatzeko. Eta horren harira, bideotxo bat ikusiko dugu orain, non lehen dabiziko aldiz, Decathlon enpresarekin eta bere langileekin sentsibilizazio jardunaldi bat egin genuen, eta oso esperientzia polita izan zen, ze lehenengo aldiz langile batzuekin egin genuen, eta ez ikasle batzuekin, eta espero horrelakoak berriro sortzea, ez? Aukera horiek berriro sortzea, osake bidearekin, uste dizuet 2 minutuko bideotxoa da, eta gero komentatzen dugu. Bueno, nosotros en la Federación Guipuzcoana de Deporte Adaptado trabajamos para que las personas que tienen algún tipo de discapacidad, que no pueden hacer deporte en inclusión con personas normales, convencionales, puedan hacer actividad física en el deporte adaptado. Ahora mismo tenemos discapacidad intelectual, parálisis cerebral, discapacidad física, trastorno mental, discapacidad auditiva, diferentes discapacidades que intentamos que cada uno que le gusta el deporte pueda hacer su deporte. En este momento aquí en el frontón tenemos 2 colectivos, tanto de discapacidad física como intelectual, que jugamos a pala y también son deportes como baloncesto, bochia, slalom, golbal,
piragüismo, pádel, tenis, ciclismo, diferentes deportes que intentamos que sean o con el deporte adaptado o con el deporte convencional, las federaciones convencionales. Hoy vamos a probar la pelota vasca para personas con discapacidad intelectual y en silla en un modo inclusivo, es decir, que personas con y sin discapacidad en un mismo entorno comparten el espacio para que juegan todos juntos a la pelota. Concretamente en la pelota vasca tenemos pala para personas con discapacidad intelectual, que están diferentes clubes, que están Zarautz, Ramoncho de Irún, Berdin Berdiñac de Orio y Mindara, en este caso que somos nosotros, de Rentería. Bueno, lehen aipatu bezala oso interesgarriak eta aberasgarriak izan arren ez dira nahikoak, ez? Nire lagunek komentatu zen bezala, eskoletan, etxeetan, gizartean orokorrean lan asko dugu oraindikan dibertsitatea funtzionala duten pertsonen eskubideak bermatzeko, ez? Eta gainera bizitzako arlo ezberdinetan, ze arlo bakar batean izango balira, erresago izango genuke gure lana, ez? Hain zuzen ere horregatik Mindara sortu behar izan zen, ez? Kirolean eta jarduera fisikoan dibertsitate funtzionala duten pertsonen parte hartzea etzegolako bermatuta. Eta horregatik ere Mindarak ez ditu bere mugak bakarrik kirolean jartzen, ez? Ze 8 urte hauetan naiz eta kiroletik sortu gure elkartea, familiek beraien beharrak eta eskaerak egiten dizkigute eta beste gainontzeko proiektuak edo programak familien eskaerengatik sortu dira, ez? Adibidez, 59 urteko gizon batek maiten isa egin nahi zuen, ez? Gizon honek behar berezi, oso bereziak zituen, eta edozein kirol taldeak ezin zituen behar horiek bermatu, ez? Mindarara etorri zen, bere kasuistika esplikatuz, eta Mindarak erabaki zuen entrenatzaile bat jartzea berarekin. Entrenatzaile horrek, astean 2 entrenatzen du maiten isean pertsona hau, astean behin Marpex Beraun kirol talde barruan inklusioan parte hartzen du, eta beste astean, beste behin, astean bestean, Egala Kirol Zentruan indarkeri jarduerak egiten ditu, bera bakarrik, ez? Orduan, alden einean inklusio horretan sartzen juten gera, ez? Beste kasu bat oso azkar, 13 urteko gazte batek igeriketa egiten zuen talde baten barruan, eta talde horretara ezin zen egokitu pertsona gazte honen kasuistikarengatik, ez? Gaztea ezin duzen guregana egokitu, guk beregana egokituko gera, ez? Leheno komentatzen genuen bezala, beraien karakteristika positiboak nabarmenduz, ez? Eta orain, gazte honek igeriketa egiten du bakarrik. Taldean ezin izan zen sartu, bakarrik egiteko aukera izan genuen. Badakit hau oso erresa dela esatea, guk beraien beharretara egokitu behar garela eta ez beraiek gure beharretara, zera askotan, Mindara bezalako erakunde edo elkarte txikietan aurrekontuekin eta horrelako istorio potenteekin jokatzen dugu, baina horretarako ere ezinbestekoa da erakunde publiko eta pribatuengandik jasotzen dugun laguntza eta apoioa gure proiektuak aurrera eramateko, ez? Orduan besterik gabe hori nabarmendu nahi nuen eta Mindararen ikuspegia ere pixkat zuekin konpartitu, ze entzuten egondu naiz ere eta nik uste
elkarrekin egongo gerala hortan, ez? Uste erakundeek behar beste aurrekontu eskaintzen diotela zerbitzu hauek bermatzeko? Bueno, guri gustatuko litzaiguken hainbeste ez, baino seguro nago beraien eskutan dagoen guztia egiten dutela gure proiektuak aurrera eramateko. Bai. Gero zuen kasuan gainera sustatzen dituzuen proiektuak dira aisialdira, kirolera begiratuta, normalean ahaztu egiten diren behar horiek, ze lehenengo bermatuko ditugu etxe bizitza eta lana eta hezkuntza, ezta? Eta bultzatzen duzue partaidetza ere, bai, bolondresekin lan egiten duzue. Eta horri esker posible da aurrekontu txiki batekin gauza desinte egitea, ezta? Bai, baina gauzatxo bat, oso garrantzitsua guretzat gainera, Mikel gure lehendakariak balorean jarri zuen gauzetako bat izan zen, elkarte batek ezin dela bolondresekin bizi, ez? Mindaran denok gaude lanean, langileak gera, kontratu bat dugu, naiz eta elkarte txiki bat izan, eta gure ustez hori ere, profesionaltasun hori ere balorean jarri behar dela, ez? Gu profesionalak gera, naiz eta elkarte txiki batean lan egin, baina profesionalak gera, ez? Eta bueno, horregatik ere aurrekontuekin askotan jokatu behar dugu, baditugu ere voluntarioak, bolondresak, baino ez dira elkartearen funtseskoak, ez? Guk langileekin mugitzen gea, eta uste dugu beharrezkoa dela profesionaltasun hori balorean jartzea. Eta bolondresen edo gizartearen dituko diogu parte hartzeak ez luke bidea nolabait laburtuko? Igual baita ere, ez? Nik uste gizartearen parte hartzeak beti lagunduko duela gure proiektuetan aurrera egiteko. Beti. Ahora dudarik gabe. Eskerrik asko, Erika. Vamos a conocer ahora los programas de inclusión sobre los que nos va a hablar Roberto. Cuéntanos un poquito en qué consiste. Bueno, analizado un poquito pues, la invitación de la jornada, bueno, la ONCE, como os decía desde el principio, bueno, pues su principal labor, así lo estipula ya el artículo primero de los estatutos, ¿no? Que dice que la ONCE es una entidad pública de carácter social, de base asociativa, y que sus principios y sus fines son la autonomía personal y la inclusión social de sus afiliados. Bueno, esos son principios irrenunciables para nosotros y para conseguirlos lo que hacemos es desarrollar diversos programas de servicios sociales que contribuyan a alcanzar esos fines, ¿no? Estuve buscando también un poquito pues, la definición de pedagogía, pues ya que estamos hablando de recursos pedagógicos, y dice que la pedagogía es la ciencia que se encarga de la educación y de la enseñanza de la sociedad, especialmente de los más pequeños. Cierto es que para nosotros los recursos todos son pedagógicos porque contribuyen de manera directa pues, a mejorar la vida de las personas con baja visión, con ceguera, en cualquiera de los estadios, ¿no? Me da igual que sea una ceguera adquirida o una ceguera congénita. Lo que hacemos con esos recursos, pues en establecer estrategias, formación, conocimiento, trucos que contribuyan a que una persona pueda desenvolverse de la mejor manera, de la manera más autónoma, todos los días en la calle o en su entorno más particular, ¿no? ¿Qué programas de servicios sociales prestamos? Pues los más importantes son la educación, el empleo, la orientación y la movilidad, la atención al bienestar social, la atención psicosocial, la tiflotecnología y el braille, y todo lo que es la gestión del tiempo de ocio, el tiempo libre, y por supuesto también todo lo que las cuestiones de acceso a la cultura y el deporte. ¿Qué recursos ponemos a disposición de nuestros afiliados pues para desarrollar y profundizar todos estos servicios? Bueno, pues por recursos humanos, recursos materiales, recursos inmateriales o esos intangibles que
van o que están convirtiéndose en tan importantes para nosotros. Y por último, también otro intangible como es la comunicación, la difusión y las relaciones externas que nos ayudan pues, de alguna manera a visibilizar pues, la vida de las personas con ceguera. Por tanto, los recursos humanos con los que contamos, pues la ONCE cuenta con equipos multidisciplinares que son los encargados de diseñar y aplicar pues, distintos programas que van encaminados específicamente a cada afiliado, ¿no? No todos los afiliados tenemos casuísticas o necesidades iguales. Hay que pensar que no es lo mismo pues, un afiliado que tiene 80 años y acaba de afiliarse que a lo mejor una persona que lleva en nuestra entidad pues, 20 años, tiene 45, ha desarrollado una etapa educativa fuera de la ONCE y que en este momento pues, a lo mejor se encuentra pues, desarrollando un puesto de agente vendedor. Pues las intervenciones van a ser completamente distintos. Entonces, bueno, ese equipo multidisciplinar está compuesto fundamentalmente de maestros. Cierto es que la realidad de la educación de los niños ciegos en Euskadi es completamente distinta al resto del Estado, ya que la responsabilidad, la última responsabilidad de la educación de los niños con ceguera es del Gobierno vasco, ¿no? Entonces, bueno, pues para eso el Gobierno vasco cuenta con 3 CRIs, 3 centros de recursos para invidentes en cada uno de los 3 territorios. Los CRIs cuentan con maestros itinerantes que lo que hacen es acudir al centro ordinario donde ese niño o ese joven que se encuentra en una etapa educativa obligatoria pues está desarrollando sus cursos. ¿Qué es lo que va a hacer? Fundamentalmente adaptar el currículum. Nunca va a intervenir de manera directa, o sea, es decir, lo que no va a hacer es enseñar inglés, ni matemáticas, ni euskera a ese niño, pero sí lo que va a hacer es propiciar todas las adaptaciones para que ese niño, ese joven, pueda pues, de alguna manera desenvolverse al mismo ritmo que el resto de sus compañeros. Contamos también con técnicos de empleo que son los encargados de dinamizar todo lo que es el empleo, tanto interna como externamente en la ONCE. Los instructores tiflotécnicos son una pieza fundamental dentro de lo que es todo lo que es la adquisición de formación y de herramientas para que una persona pueda manejar de manera autónoma todos los dispositivos y todos los cacharros técnicos y tecnológicos que ahora mismo tenemos de manera autónoma y con un fin que es además que la brecha digital no sea grande. Es importantísimo para nosotros que esa brecha no sea grande porque una persona con baja visión que sea usuario de nuevas tecnologías va a ser, sin duda alguna, una persona con menos discapacidad. Son también, estos técnicos son los encargados de alfabetizar a las personas ciegas a través del código de lectoescritura Braille. Es el único código que en este momento permanece vigente después de 200 años. Es la única manera de que una persona pueda acceder a la alfabetización y los instructores tiflotécnicos son los encargados de dar toda esta formación. Contamos también con trabajadores sociales, que son esos profesionales que se encargan de dar a conocer y gestionar todos los recursos públicos y privados que están en nuestro entorno y ponerlos a disposición de nuestros afiliados. La atención psicosocial que prestan los psicólogos y las psicólogas de la ONCE es fundamental también en las primeras etapas de afiliación, ya que pues, los momentos de duelo y la gestión de las emociones son tremendamente importantes, no solamente para los afiliados, sino también para su entorno familiar, que en muchas ocasiones sufren más que el propio ciego. La orientación y la movilidad que os comentaba al principio, pues la gestionan los técnicos de rehabilitación. Son esos técnicos que, de alguna manera, devuelven a la sociedad de manera rehabilitada a esa persona que ha perdido la vista de manera traumática o que su patología ha evolucionado pues, desde un resto visual a una ceguera total y va a enseñar a manejar el bastón o un perro guía. Junto con los ópticos también prescriben todo lo que son las ayudas ópticas y de baja visión para potenciar a las personas con resto visual a que ese resto visual pueda ser más aprovechable. Los técnicos de animación y deporte, bueno, pues son los responsables de gestionar todo lo que es el área de la cultura, el deporte y el ocio y el tiempo libre. Contamos también con un montón de recursos materiales que nos ayudan pues
pues a acudir a las escuelas, educarnos, a trabajar, pues libros en braille, libros con adaptaciones en relieve para niños, contamos también con líneas braille, contamos con bastones, con anotadores parlantes, con un montón de recursos materiales. Y lo que os comentaba antes de los recursos inmateriales o esos intangibles que ahora son tan importantes, son todas aquellas adaptaciones para nuestros dispositivos electrónicos, ¿no? Revisores de pantalla, tanto magnificadores de pantalla como el ZoomText o revisor de pantalla para un ordenador como es el JAWS. Para los móviles, especialmente en productos Apple, el VoiceOver. En otros dispositivos Android cuentan con su propia tecnología de accesibilidad. Contamos también con un entorno importantísimo para nosotros como es el Club 11, donde los afiliados pueden acceder para descargarse un montón de contenidos, entre ellos el acceso a la biblioteca digital, donde contamos con más de 60.000 obras de diferentes índole. Y por último, todo lo que es la cuestión de comunicación y de relación externa, pues como os comentaba antes, la carrera de cascabeles, que es muy importante estar constantemente teniendo contacto con la sociedad y con los administradores que tenemos en la actualidad, para decirles constantemente cuál es la problemática que nos encontramos todos los días las personas ciegas al salir a la calle, pues desde un coche mal aparcado en un paso de cebra a que a lo mejor no funciona bien el semáforo acústico de tal calle. El concurso escolar 11 también es una apuesta que tenemos desde hace casi 40 años para construir una sociedad mejor, donde todos los años convocamos a todos los educandos del Estado que cuelguen sus trabajos cada año con un lema. Y por último también lo que son las visitas escolares, que es una cuestión que desarrollamos en Donosti, donde facilitamos visitas y donde explicamos toda la labor de servicios sociales a niños y jóvenes de diferentes etapas educativas. Muy bien. Son muchas cosas. Muchas gracias. Ibai, tú nos vas a hablar de un proyecto en concreto de Gautena, que va un poco enfocado a facilitar la integración de las personas con autismo en situaciones de ocio o cotidianas, de alguna manera, ¿no? Irisgarritasun, hori da. ¿Tenemos el PowerPoint o...? Sí. Así ya lo podéis ver, hori da. Bai, itzen duguna da herri inklusiboak, ez? Eta herri inklusiboak deiturikoa, gure kasuan, pentsatzeu pasatzeala irisgarritasuna bermatzetik, ez? Eta, hildo hontatik bi ekimen aipatuko ditugu, aurkeztuko ditugu Gipuzkoan egin dianak, azkenengo urtean, ez? Bai. Denontzat ezaguna da irisgarritasun unibertsala, aitortua zaigula mundu guztiari, eta, da, ingurunek, prozedurek, eraikinek, eta, bestelako baliabide komunitarioek bete behar dituzten baldintzak, ez? Guztiek gozatu ahal izan dugun, heldu gaitezen baliabide horietara. Horia, gero irisgarritasun unibertsaletik, unibertsalak hiru motak osatzen dute, ez? Bat fisikoa, hitzak dioen bezala denogatik ezaguna. Gero irisgarritasun sentsoriala, zentzumenen urritasuna duten pertsonei zuzendua, eta azkenik dugu irisgarritasun kognitiboa. Hau dela behar bada ikusezinena, zailena identifikatzeko, eta gure kasuan, autismoa duten pertsonen kasuan, garrantzi gehien duena, ez? Eta zer da irisgarritasun kognitiboa, bi hitzetan inguruaren ulermena, ez? Inguruaren autismoa duten pertsonek, lehen aipatu dugun bezala, askok, ez denak espektro zabala delako, errealitatea eta ingurua ulertzeko zailtasunak, denbora, ez dakit nola horitzen denbora. Hori da, bai. Baien errealitatea kontutan eta zailtasunak kontutan hartuta, erzaugarriak kontutan hartuta egokitzapenak egitea inguruan, beraiek autonomia sustatzeko eta beraien kabuz inguruan maneiatu ahal izateko, ez? Horrek dakar autoestimu handitzea,
eta bizkalitatea eta ondorioz inklusioa. Azken finean ez dugulago behar beste pertsona bat, herritik, hiritik ibiltzeko, ez? Hori izango litzake lo óptimo, deseagarria. Vale. Eta, bi aurrera pausoa Gipuzkoan bat zerikusia duena seinaleztapen sistemarekin, hori dela irisgarritasun kognitiboa bermatzeko estrategia edo sistemetako bat, eta bestea zaratarik, estimulu sentsorialekin erlazionatutakoa, ez? Zaratarik gabeko orduak deiturikoa, festetan, eta hori aurreko urtean egin zidela. Orain azalduko ditut, baina hain bideotxo bat ikusiko dugu, zebrabidena azaltzen duena, ez? Ez da egit ikusi aldagun. Azkoitia piktogramak margotzen hasi da oinezkoen pasabideetan gaur asteazkena. Autismoaren espektroaren nahasmendua duten pertsonek erabiltzen duten komunikazio sistema da piktogramena. Autismoaren espektroaren nahasmendua pairatzen duten pertsonei, banda zuri beltzek ez diete segurtasunik ematen bidea gurutzatzeko. Ez dutelako mezua ulertzerik lortzen. Piktogramei esker ulertzen dute. Ahozko edo idatzizko kanalak baliogarriak ez direnean, irudiak erabiltzen dira ingurua ulertzeko. Piktogramen azalpena oso garrantzitsua da ezgaitasun ezberdina dauzketen pertsonentzat, ez? Autismoaren kasuan adibidez oso garrantzitsua da, zeren pertsona hauek ez dituzte errealitateko zinuak geu bezala identifikatzen, Bai, hori ikusi izan dugun bezala Azkoitian marraztu ziren piktograma hauek zebrabideetan, hori irisgarritasun hori bermatzeko. Autismo duten pertsonek ikus pentsalariak dira, gehiengoak o hein handi batean, eta hobeto interpretatzen dute irudiak eta kasu honetan piktogramak, ez? Hori da. Eta hemen ikusi dezakon bezala, 4 piktograma jarri ziren Azkoitian, eta, gurutzatu, begiratu, Teabial izeneko erakunde batek erregistratuak ditu, eta Azkoitiak eskatu zizkien, eta hori. Lanean gauden beste udalerri batzuekin, baina, konfinamendu garaio dela eta bere horretan utzi dugu, baina helburua da Gipuzkoan zehar sakabanatzea ekimen hau, ez? Eta hau onuragarria da, ez autismoa duten pertsonentzat bakarrikan, baizik eta, ikusik dezakon bezala, beste pertsona batzuntzat, adinduak, esaterako, adibidez Alzheimerra duten pertsonentzat. Eta zer modutan da ekimena baliabide pedagogiko, lehen esan dugun bezala, pedagogia da hezkuntzan, gizartearen sentsibilizazioa. Hori, sentsibilizazioa eta hezkuntzan nagusiki, ez? Hezkuntzan aritzea. Eta piktogramak egiten dutena, arreta piztu, esango nuke, ez? Ume bat, familia bat, zebrabidea pasatzerakoan ikusten batitu piktogramak orain arte ez zeudela, galdera bota dezake zergatik dagoen hau hemen, zertarako, eta hor azalpen bat sortu daiteke, interesgarria eta pedagogia egiten ari gea modu honetara, ez? Eta oso, modu polita erakargarria, esango nuke, eta aldi berean erabilgarria autismo duen pertsonentzat, ez? Eta gero bigarren ekimena, azkarrean, festa inklusiboak deiturikoak dira, aurreko urtean Donostiako Astez Nagusian, Zizurkilgo jaiak eta baita Algoibarrekoak, esango nuke. Isilune, zaratari gabeko orduak ezarri zituzten beraien herriko jaietan, 2 ordu arratzaldea 5 eta 7, autismo duen pertsonentzat, edo beste edonorentzat, errezteko festa horietara joatea, ez? Pertsona autismoaren espektroko nahazta duten pertsonek, azaldurak izan ohi dituzte estimulu sentsorialak prozesatzen, ez? Soinuek, argiek, olako estimuloek, ondo eza sortu daiteke, eta horregatik isilune ordu hauek, ez? Estatu mailan, Egoaizeak. Bai, hori da. Estatu mailan izan zuen, eta Gipuzkoan herri horiek animatu zian aurreko urteen isilune orduak ezartzeko, eta musika gabe, argiri gabe, eta bar. Eta orduan pasaginan, ezin joan izatetik festaz gozatzera, ez?
eske ezin ginean jun, ez? Familiak ezin zuten askotan jun, estimulo asko daudelako, imaginatu festa batean, tiobiguak, argiak, soinuak, ezin eskoa da, ze estimulo guzti horiek ondo eza zorazten die, ez? Kasu askotan. Orduan pasainan ezin joan izatetik, festaz gozatzera. Eta aldi berean, pedagogia bezala funtzionatu dezake, zebrabideen piktogramak bezala, ez? Galdera sortzen amaita, zergatik dago dena isilpean, bertatik abiatzea funtsesko eritzu zaigu, pedagogia egiteko, ez azkenean hitz egin dugun inklusio guzti hori eta hezkuntzan oinarritzen da, ez jakintasunetik ateratzen eta presente egiten, ez, gizartean ikusarazten. Orduan, interesgarri iruditzen zaigu. Eta horixe, herriak guztionak eta guztiontzat. Mi eskerri. Azterketa guztiak informazioarekin pairatzen direla, ez da? Eta konpotzen direla. Bai. Aurkeztuko dugu orain Jon Martin, berak botako dizkigu berso batzuk, olerki batzuk, ez dakit, berak bere sormenak erabakitzen duena. Zailtasunak zailtasun, latz edo xuabe, altura ezberdinetan, baina parez pare, aurrera egiten bada, jende asko gabe, ze jendarte daukagu, ta ze gizatalde, normaltasunarekin itxututa gaude, normaltasunarekin itxututa gaude. Jendeaz ahaztu den, gizarte desgaitu, ezagutu aurretik, ezin da epaitu. Batzutan ez dugunak definitzen gaitu, eta horrek ezin du gertatzen jarraitu. Horrek garena ere ezkutatzen baitu. Horrek garena ere ezkutatzen baitu. Ez du kolore bera guztion bizitzak, ez du esfortzu bera eskatzen ekintzak. Sozialki askok dituzte gaitasun murritzak, baina ez dira hartu behar denak ezberdintzat. Denok ez alditugu gaitasun anitzak, denok ez alditugu gaitasun anitzak. Hezkuntzan inklusioa gara egoskortu, baina lan esparruan ez da orokortu. Batzuk ezin ditugu aukerez agortu, espazio berririk ez dezagun sortu, baizik denak egoki izatea lortu, baizik denak egoki izatea lortu. Mila esker, Jon. Ea, denon artean lortzen dugun denak egoki izan daitezen eta egoki bizi daitezen,
bizi gaitezen. Ni ere desgaien taldean sartuko den nire burua. Eta, bueno, hementxe bukatzen dugu jardunaldia. Hau izan da aurtengo eskurak antolatu duen giza eskubideen aldeko pedagogia baliabideen bigarren azokaren azken saioa. Eskertu nahi dizuegu zuen arreta. Lusatzen dizuegu gonbita, espero dezagun hurrengo urtean ere egingo dugula 3. azoka bat, eta gura presentziala izatea posible izango dela. Eta bitartean gogoratu desgaitasun handiena beldurra dela, eta urte oso bat daukazuela ikasteko, beldurrak entzeko, informatzeko, eta, bueno, informazioa jaso nahi badezue, eskura etorri, hortarako gaudemen eta. Agur.